Mixen partetik jaberotxo bat, hemen gelditzen da, iristen danantzako sari bezala. Hemen pintatzea, kordadak, mendiak, eskalada kontuak hemen, gaurkoan. Bai. Tombola monta bardeu, eta ja, esan diate hemendikan, irikita daula. Sari pilo bat dauzkeu ez dut bentzai. Hala, inskripzio horrekin geratzen den zasketa batinaren materialena. Vale, orduan, inskripzioa esan zuitea. Recordar que hay que hacer la inscripción antes de participar, porque luego con esta inscripción vamos a hacer el sorteo de material. Ojo! Bergaratik, Ander Linatizoro, sari potoloa eraman berri do. Ildomaniko beste taula bat. Eskerrik asko. Puk! Idea, bulerra eta gainean sari opari. Izarra ez dut gustatzen, ikatxik kentzeko. Hombre, es que pinchau iteo, bai. No.
aurretak egun hau, da Xabik otxura zuken, gailurrea iristen zaren, hola jartzeko hanka baten gainen, egan ateako balitz bezala, eta marrazki hori aprobetxatuta, pixkatxo bat jolas bat egin behar dugu koloreekin. Oso ondo, venga, sigue, con carácter. Ese a os es.